Kantatzera noa zu bertzo bat edo bi, eren egun jarriak gizon arruntari, Antonio Lorenzo edo Jose Mari, gauza ederra denik ezukatu neri, gauza ederra denik ezukatu neri. Goizian jekitzian lehenbiziko gauza, abazabaldu eta jasten ditu galtzak, muturrak garbitzeko nolako zalantzak, ezin kenduri nabiluaren orratzak, ezin kenduri nabiluaren orratzak. Kafesnia hartuta horrekin batera, albaldi baten beitzanoa komunera, aurrian papera eta atzian papera, periodikua leituz ilustratzen gera, periodikua leituz ilustratzen gera. Etxetikan lanera noa nahiko mantxo, Reala 4-1 galdu zuen atzo, kalian bisakur da bezde hiru atzo, egun ondon Pepito eta Don Alfonso, egun ondon Pepito eta Don Alfonso. Gauza gazki dabiltza da komeria, Afganistanen gerra piztu zuten ia, tokatzen baldi bazaita urten loteria, erosi beharko de Citroen berria, ongi egon omen Santolosan feria. Ongi kasi nuen gaztetan baltzian, karterari kontutzen txamarra galtzian, hartxandako aizia berua baizian, ederki egoten zen oaren atzian, ederki egoten zen oiaren atzian. Milana egina naizemiak azteko, haiek eskola ona xuxen ikasteko, ikasi eta gero lanian azteko, ez ditzela izan bazterran azteko, ez ditzela izan bazterran azteko. Zemen zemetati badato zemiak, batzuek arrak eta bestiak emiak, batzue lodila eta beste batzu miak, horrela jarri zuen jaunaren legiak, horrela jarri zuen jaunaren legiak. Gaurko eguna ere bota degu bada, gizon okupatuak gauza ederra da, asko gustatuten zaitza oluaren salda, mugairen hasten baita belateko malda, mugairen hasten baita belateko malda. Ez naiz gizon txarra baina zer arraio, Fidel Castro izateko ez banitzan jaio, musian egiten de makina bazaio, Andriaren onduan afaldu da jaio, musian egiten de makina bazaio, Andriaren onduan afaldu da jaio, da oraino eranua bihar arteraino, bihar arteraino, bihar arteraino, bihar arteraino, bihar arteraino.